Agurtardi, ikusle eta entzule, infobrix.info webguneari buruzko informazioa emateran atorkizue. Infobrix.info webgunea hemen daukasue, ikus dezagun, hoixe da gure domeinua, infobrix.info. Eta esan dezagun zer den, Euskal Herriko Unibertsitatean sortutako webgune berria da. Hemen gure asmoa, gure helburua Brix Plus erakundeari buruzko informazioa ematea da. Zabaldu egin nahi dugu Brixi buruzko informazioa. Jakina denez, Brix erakundean hartu eman eta truke ekonomikoak bultzatzen dira nazio subiranoen artean. Beraz, nolabait globalismoaren kontrako joera dauka Brix erakundeak. Mundu multipolarreko paradigma nazioarteko harreman justuetan edo zuzenetan oinarritzen da, eta Euskal Herriko Unibertsitatean nafarreraz edo euskaraz informazio urria edo eskasa dagoenez, infogune hau sortzea erabaki dugu. Ondoren ikus dezagun nola dagoen antolatuta webgunea. Esan bezala hemen daukazue informazioa, albisteak eta bar, goikaldean tituloaren azpian agertzen da Brix erakundeaz informatzeko gunea, Euskal Herriko Unibertsitatean egina. Eta hemen burualdearen azpian nolabait esateko agertzen dira egun dauden herriak, ez da Brixen gainean, gogora dezagun orain dela gutxi Kazan 2024ko goi gailurra edo goi biltzarra egin dela, eta hor nola ez, Brasil, Rusia, Etiopia, Egipto, Iran, Emir herriak, Ego Afrika, India, Txina izan dira beren asmoak plazaratzen, ezta? Hemen klik egiten dugunean ikusten dugu herrialde bakoitza zer den, eta hemen Txinari buruzko atalean ikusten dituzue bi bideo esaterako, eta gero Txinan dauden hiritzarrak oso populatuak direnak eta zenbait informazio interesgarriak izan daitezkenak hobeto ulertzeko zer den eta zer suposatzen duen egun Txinak. Berdin, Errusia eta beste herrialde batzuekin, Ego Afrika hemen daukazue, ikaslek sortutako informazioa da, eta oain alboko zutabean zer dagoen esango dugu. Alde batetik Brixen infojarioa telebista batetik sortua, hain zuzen, jarioa esaten dugunean, esan nahi dugu, automatikoki hartzen duela informazioa Brix telebistak ematen dituen heinean. Hortaz, egunetik egunera alda daitezke informazioak eta loturak edo hiperestekak hementxe bertan dituzue. Gero horren azpian egileak, hauetxek dira guziak, taldekako lana egin dugu, eta beraz zorionak ikaslei egindako lanagatik. Horren azpian gero artxiboa ikusten duzuenez urrian, 2024ko urrian hasi ginen, baina abenduaren 10ean presentatuko dugu datorren astean hain zuzen ere. Etiketak ere dituzue, hobeto antolatzeko informazio guztia, ez da? Beraz, hemen klik egiten dugunean EHU, Euskal Herriko Unibertsitatean, hain zuzen ikusten ditugu, informazioak. Kasu honetan, demagun, Noe Kornago irakasleari egindako elkarrizketa, bideo batean, zuen interesekoa izan daitekena, Noe Kornagok beti kontatzeko gauza politak dituelako, ezta? Baita ere beste irakasle batzuekin, esate baterako Adrian Zelaiarekin, edo Asier Blas irakaskidearekin egindako elkarrizketa. Beti ere, esan bezala, Brix izanik
gaia. Eta hause da dena, espero dezagun zuen interesekoa izatea, hor agertzen dena, eta eskerrik asko guri segitzegatik. Beste bat arte, ez adiorik.